Greziako Olimpiar Jokoetan du jatorria Suzi Olimpikoak aintzinaroan eta Greziako mitologiarekin lotua dago. Zera simbolizatzen du, Prometeo jainkoa isua lapurtu ziela eta gero gizakiei eman. Orduko jokoetan eguzki izpiekin pizten zen garra eta Olimpiako santutegian izaten zen jokoek iraun bitartean. Gerora, 1928ko Amsterdango jokoetan heldu zitzaion ohiturari, baina Berlinen gehitu zioten eskuz eskuko ibilbidea, 1936ko Olimpiadetan. Aurten, maiatzaren 8an piztu zen Suzi Olimpikoa. Ordutik, 2 hilabeteko ibilbidea egin du. Nazioen arteko batasuna eta bakea irudikatzea da helburua. Parisera, uztailaren 14an heldu zen, Frantziako festa nazionalaren egunean. Kilo bat eta 2 gramo pisatzen du. Arina da, erraz eramateko modukoa. Behin piztuta, Suzi Olimpikoa ez da itzaltzen, 24 orduz zaintzen dute halakorik ez gertatzeko. Jokoak bukatzean amatatzen da, hain justu ere amaiera irudikatzeko.